Heldu zaizkigu San Ferminak eta hauteskunde kanpaina ego Euskal Herrian eta zenolako giroa eta patata beroa Frantzian. Ez gara aspertuko ez, zenolako udagiroa, eskerrak San Ferminei, hori behi, argi, ez da ikutu ere. Euskal Herriko festa handienak emakumeak ahalduntzeko izugarrizko ahalegina egin duten festa erraldoi hauek hasi besterik ez da egin.